Bilboko bufoietara. Eta hemen ditugu berriro ere, La Chula Potra eta Oskar Estanga. Eta Teresa. Eta Teresa eta Itxaso. Biak. Eta Euskal Herria. Eta Euskal Herria osoa ikuslego maitea. Noiz ere bidaltzen ditute agurrak? Agurrak? Bai. Nola? Espetxean dagoen lagunari. Orain. Venga, pues nire agurra Maita etorena eta beroenaena patxerentzat. Maite zaitu. Patxi, tío, bueno. Egia da, esaten zenuela, ez? Bazen okera lagun bat hor ikusten... Bai, ikusten dute. Kartzelan ikusten dute. Iruñakoan. Bai, Claro. bai. Saloa. Nada, tope. Saloa telebista. Osa, jentzako. Pasatzen ditu mugak eta barroteak eta barrutziak. Sakonenak eta... Mugarik, sakonenak. Bai. Urbilenak, ez? Bai. Goiz urrunenak. Hain urbil eta hain urrun. Eta hain urrun, hori da. Hola, pixka gerturatu baldin bagara. A tope. Oye, pues perfecto, pues begira, honi buruz, ez, nola jendea pues, gertu sentitzearen inguruan eta gertu sentitze araztearen inguruan. Lehenengo berria da, bizkat, bueno, Japoniako movida bat da, ez? Baina, bueno, hemen ere igual praktikan jarri gerezake. Arraroa, pero interesgarria, porque gaitu Japonia batzuktan ez dira oso, ez, pues, zintzoak, ez da pizer, kachondeo gutxi, haien artean izan gute bere humorea, baina horrela, como, ez? Kurioso da begiratzea horrelako kulturak ere. Bai. Ezak esportatu daitezkeen. Bai. Beste batzuk, bueno, baina hori gu jarraitzen dugu gure Euskal Herria eraikitzen eta begiratzen alde guztietan. Gure bufoikeria hauekin, ikusteko zer nahi dugun, zer ez dugun, zer ematen digun grazia eta zer desgrazia. Baina, claro, nik uste baita ere, mundu globalizatu honetan baita ere, osea, egoten dira horrelako mixtura interesgarriak, ez? Bai, nik uste dut hori dela etorkizuna, bueno, nik ez. Claro, bai. Onuk dio. Onuk dio. Eta astrologia, eta ez dute gehiago irakurtzen. Bat zegoen txiste bat esaten zuena, ez txakur polita, nola ditzen da, onu baino lasai ez dut egiten. Ni maite dut onu. Maite duzu onu. Bai. Oso izen euskalduna da, onu. Onura. Bai, onura. Guazen onura. Onura zer. Ze txiste euskalduna. Zure bizitzako lehenengo txiste euskalduna botatu da. Bai, pues oso, ongi. Bai. Maravilla. Atera zain gabe. Euskal Herria etapa berri batean sartzen ari da. Bai. Beste seinale bat. Ai, Dios mío. Pues bai, pues hemen Japonian dago kafe bat, ez? Haie gainzintzoa izanik, egitaretan sentiarazten dizutena haien laguna izango bazina bezala. Dago, begira, dago, a ber, ze auzoan, Harajuku osoa, baina lokala ditzen da Tomodachi ga Yateru Cafe. Jode, bilatzeko. Lehen auzoa, kafea. Orain ulertu dezakegu nola sentitzen diren kanpokoak Euskal Herria etortzea. Claro, arriku triku gomez korta, ez? Bai, egia da. Hori humildade kura bat izateko, pues igual, ez? Claro, exactamente. Ikasi beharko genuke jarro txumitxu kalea. Eta baino, katxorro txumitxu. Guztiak tamagutxi diruditzen zait. Claro. Pues begira, demauzu etxekeatu ikusi hor. Pues ikusi duzu, ez? Osea, ja hor, nahi baldin batzuk bilatu hor duzu izena. Eta hori, joaten zara, eta gurtzen zaituzte, pues hori, betiko lagunen zango azina bezala. Kaixo zer moduz, espaldiko, zeinen maja zauden, hile hori, primeran, ez? Egiten zaizu hor aurpegira. Ez dena denik, pene, iruditzen zait, ez nahi inoiz egon, baina Hotel Tres Reyes eta hori izango dela antzeko zerbait, ez azkenean ez ezagutzen, baina Arratsaldeon jauna eta ez ezagutzen, ez azkenean... Ez, baina nik uste dut izango dela buelta. Bai, pixkat gehiago, haratago. Osea, ez bakarrik como de, baizik eta como, hombre, Oskar, aspaldiko, oye, zen hau zama. Dira aktoreak eta. Bai. Paper bat beteko dute. Baina, ni bakizu Euskal Herriko zaindari, ez dut izendatu nahi nire burua, zeia dago Miguel Aingerua, Euskal Herriko zaindaria. Baina hori nik euskaldun peto bezala sospetxa pixka bat ematen dit, honek zerbait nahiko du.
honek, zerbait niri alerta guztiak, ez, genoma guztiak. Ez dakit oso, baina, bueno, ez dakit igual oitu beharko nitzake, edo... Claro, ez gaude ohituta, ez? Beti pentsatzen dugu hori, norbait oso jatorra denean, ez como nahi du zerbait, ez? Baina, oie, pues ez du zertan ezer nahi. Hombre, hor... Ja, baina, zertarako atera formula hori, ez? Zerbaitengatik izango da, ez? Bai, seguro. Ez que hori nire horri nuen, ere zeudela tabernak katuekin. Bai. Eta nik uste dut hori lagun falta dutela. Baina horretarako ez zara joan behar Japoniara, Katu kafeak ziren, badaude baita ere Edimburgon. Nian bizi gintzenean, de Cat Café zen, vamos, la hostia. Bai, eta jendea joaten zen ara, eta zeuden katuak, eta zuk hori hartzen zenituen, ukitu, lastandu, ez dakiz zer, Eta hori zergatik egiten dute, energia ona zutelako edo? Bai, eta baita ere nik uste dagoela horrekin lotuta, ez? Azkenean, daude herrialdeak eta tokiak, ez dakit sozialak, ez dakit nola deitu edo sozialkatzeko modua da beste bat, ez dagoen besteko kale giroa edo elkartze giro hori. Bakardade gehiago ere. Individualismo handiago bat igual ere. Osa, adibidez, Europa orokorrean, askoz individualizagoa da, adibidez, Latinoamerikarekin konparatuta, ez? Baina daude ja herrialdeak, iparraldera joaten zarenean, geroz eta gehiago, ez? Klimak ere eragiten du, eta nik uste, hori, beti dio. Hiri handiak ere, Euskaldunek hortan bauko bentajoari betiko taberna, betiko agurra, igual eta gertukoa, baina hori betiko auzoa, ogiarena diepa, eta... Betiko alkohola, hori laguntzen du, laguntasunaren lagun honena, Baina ez dakit, kasi nahiago dut aktore batek esatea keixo. Claro. Aktore batek nahiago dut esatea mozkor batek esatea. Ja, batzutan, ez? Seginago, azkenean. Bueno... Bai, horrela dago asuntoa, oie. Bueno, ni Japonekin daukat gauza asko lertzen ez dudala. Ni ez da, baina kuriositatea handia, Bai. Gustatzen zait asko, bere... Hori esaten ari ginena, mundu globalizatu batean, herri bakoitza du bere potereak, eta guztiok banatu behar genituela, potereago izateko aldea global bezala, Eta zer ez zaizu gustatzen, kuriositatez aipatu duzu, ez? Ez du zituela ulertzen, ez gustatzen. Adibidez hori, joan taberna batera egiten direla lagunak. Zaskigu, hori da, edea falsukeri edo, ez? Gu joaten gara musikarengatik, pintxoengatik, badakizulako norbait, igual zure gustukoa dela hor joaten dena, baina ez lagunaren bila. Bazegoen, de hecho... Bueno, igual badago jendea baiet. Bueno, tabernara, esketx bat zegoen Euskal Kamareroi buruz, esaten zutela, Euskal Kamareroen hori bilera, eta, bueno, krisia dago, eta neurri zorrotzak hartu behar dira Euskal Kamareroak, eta bai, ados, zerbait egin behar da, eta lehenengo neurria, jatorrak izan behar gara eta enak, anda ja! Andagaz pasatu! Gazte, gero gainera eskerrik asko eta dena esan beharko dugu, Euskal Kamareroak daukate fama. Ni Euskal Kamarera naiz. Baina, ez zara Euskal Kamarera doikoa. Ez, nik jatorra naiz. Japoniarrak etorriko lirateke poz-pozik. Claro. Ez dakit egingo nuen ni Japonian. Bueno, zer egingo genuke. Claro. Joder, ni baten den kuristeta handia, Bai. Dute oso gauza bitziak, Baina kaleak normalen badaude super garbiak adibidez. Adibidez, oso arraroa dira. Bai. Bueno, ojo, Euskal Herrian ere, ojo, Nahiko garbiak, baina hau debe de ser, en plan, jan dezakete hor. Bai. Ni jan izan dut, hemengo kaletan baita ere, baina... Hori gustatzen zait. Edo lapurretan. Eta gero dute gauza bat, orokorren dute gauza bat, oso ongi erabiltzen dutela gauzak. Zainduta, Eta apurtzen badira, erreskuratzen dute, eta egin dute gainera arte bat horrekin. Baitu, biziklete horrekin? Bai, ikusi ditu ja bi adibide. Jarroiak eta hori. Jarroia apurtzen denean, urrearekin, ze polita bai egiten. Eta genitzen da, askoz politago eta gainera esaten dute, katxarroren bizitza isladatzen duena eta hori ez dakizen. Eta bizitzaren metafora dela hori esate dute. Claro. Zure zauriak izan daitezela. Behitu ze polita, behitu ze sakontasuna, Eta gero, orain dela gutxi ikasi nuen beste bat,
remiendoak egiteko, ez dakit nola jatzen den. Bai, bueno, konpoketak bai. Pues hori nola egiten zuten lehen amatxok eta amonak, ez? Ta-ta-ta-ta eta ta-ta-ta, ez? Bueno, pues egiten dute kruzeta, baina superpolita. Eta, bueno, orain ja, hasi dira olako, pues azkenean, erosetan da, tela, mesedez? Oiala, bai, oiala berezi bat. Oso polita. Oial berezi bat bakarrik... Ez, hasi ziren, pensatzen du, remiendoak egiten, baina artistikoa, eta gero hori da, adibidez, belauna batentzako, no ez? Petatxo moduko bat. Modukoa, baina zoragarri, eta hasi dira gauzak egiten superpolita, kruzetakin, eta igual hori, gurutze horrela, eta bat berde eta bat gorria, eta bestea txuria eta ikusten duzu, eta hori, orain egiten dituzte kurtsioak hemen Iruñan. Bai, eta relajatzeko oso polita dela. Seguro. Eta du, izen bat... Ederra litzateke mertzeria japoniarra. Mertzeria japoniarra. Orkonpon. Badago taberna bat. Ai, Dios mío. Bueno, orko taberna izango zen horrez konpon, hori zorra, Pues eso, pues horrela, gure Japonia. Maite dugu Japonia, Euskal Herria eta Japonia. Gutxi horregatik pozik. Claro, maite dute asko Euskal Herria, bakizu zergatik. Oso ongi jaten delako. Gaur ere. Ara. Oso ongi, jarraituko dugu, Japoniarrekin. A tope. Eta dantza Japoniarri buruz zu badakizu? Ba, ez. Dakit asko zeia esan. Tradizioa bada, ez, nahiko, eta, tambore batzuk badaude, tambore handi batzuk, baina... Nik uste, azkenean, dantza klasikoak, klasizismo hori ez badela, hola... Putxumini baina ez badago herri bat lehenagotik. Japoniarren... Bai, lehenengo herria, baina ez dakite hori... Osa, aintzinako japoniarrak. Bai. Pre-japoniarrak. Bai, ez que... Pre-japoniarrak. Bai, baina ez dakit, ez da izoritzen berizenaz, eta... Baina esaten dut, igual hauek izango dutela... Dantza folkloreren bat. Eta indigena dira, Ez que beti pasatzen da, ez? Ezagutzen dugun folklorea, bada renazimiento, eta orduan Elizak eragin handia zuena, eta klasizismoak, orduan ez, folklore bezala daukaguna, eta hitz egingo dugu momentu batean igual, baina bada ere ez, hori oso formala, eta badena garaibateko indigenagoa edo naturarekin lotura gehiago duena. Bai, perkusio gehiago, pizkat Afrika, Gerria berago, edo... Nueva Zelanda, supongo. Bai. Oye, pues Oskar, guazen zure sekzioarekin, ze badoa dantzari buruz ez, eta gainera, horrekin jarriko dut baita ere denbora, zeske azten zaigu ratu guztian. Gutxi gora bera. 40 minutu? Ez. Ja egin dugu. Venga, pues 35. Venga, pues al lío. Venga. Zure sekzioarekin, Oskar. Sekzioa, banator, ekarpenak edo, nire hausnarketa partekatzea, eta gero Euskal Herriak ikusiko du zer egin horrekin. Perfecto. Hori, oso garrantzitsua da herri eraikuntza edo zen herri eraikuntzatan nola harremantzen garen, hori ezinbestekoa da, bai? Eta nik gorroto dut jendeak esaten duenean ozio edo entretenimiento. Entretenimiento, ematen du dela, entretenimiento. Lanaren eta lanaren artean dagoen espazio huts bat ezerrez egiteko, ez? Eta pixka saiakera hori hor neutroa izango balitz bezala. Ez da neutroa. Eta hor eraikitzen da, hor egiten da, eta denak ditu bere balorea, bai? Eta betidanik dantza izan da gizakiak norbere buruarekin eta besteekin harremantzeko tresna bat. Orduan, hori zaintzea eta horri buruz hausnartzea, uste dut ezinbestekoa dela, bai? Nola hasi zen nire historia partikular, nik ez dut teoria hondirik egingo, nik kontatuko ezuet nire historia. Perfecto. Eta hori da nire orduan gaur nik nire herri txiki batean, jaiota Euskal Herriko herri txiki batean, lehenengo gauza zen herritako festak, eta badago transmisio bat dantzarena nire kasuan zela amatik semea labetara. Normalean semeak ez dakit, baina ni banuen interes asko, ez? Nire nuen dantzataldera joan, baina etxean lan egin behar duen, total.
joan behar ginen udaleku batzutara edo tal, eta ama, erakutsi dantzaten orduan, erakutsi fandango, eta harinarin, eta gero, eta bals, ez? Lan egina! Kit kompleto, orduan, karo, horrek, eta, karo, ze gauza ez euskaldunok, ez da, karo, gero horre badu bere zentzua, ez? Garai batean, etortzen ziren baserrietatik, elizara, edo herrira, orduan, eta dantza euskaldun asmatu zen hori, ez? Baina paiza begira zegoen, orduan, karo, lehenengo gauza zen, bueno, pues guazen bestei gure burua erakustera, ez? Orduan, baserritik etortzen zenak, hanka onak behar zituen, ez? Mendian ibiltzeko, gora eta bera, eta beso onak behar zituen, baratzerako, eta hori, ez? Eta gero ere behar zuen, gorputza, eta behar zuen, hori, eta irakitzen naiz munduari, ez? Eta behiratze, eta, orduan, borobila eta te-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 
ekarpen hori. Gero gabezia batzuk ere igual baditu, ez? Gero agarrauaren ekarpena, ez? Tiriri, venga, nola ez bizona, eta neskak, xeri, Zuri bizi izan duzu? Claro! Bai, zen aventura bat da. Nahi dantzatu eta, balean, Tasio pelikula bezala. Eta zo, nongoazea, eta hori konversazio batzuk hori, malortekoan, nongoazea, ni horexakoa, eta zu, eta ni gaintzakoa, nik ezagutzen dut horexako bat. Nire kusina da, bai, ke maja. Baina hor badago informazio pila bat ere, azkenean bada, ez? Nola ukitzen zaren, nola hitz egiten duzun, zara, gerturapen bat, nahiko gertukoa, ez? Hori zen nahiko magikoa, ez? Bai. Euskal tradizioan ere sartzen zen, dantza eginda gero, apaizak mozten zuen bailea, orduan jomartziren bere baserrietara, orduan mutilak eskaintzen zieten neska laguntzea, ez? Lagunduko zaitut etxera, eta, venga, bai. Eta orduan laguntzen zion eta bidean, magia, edo bai, edo ez, edo nordaki, edo, auskalo, baina hor, aventura, orduan, bada modu bat. Bere bentaja eta desbentajekin, horregia da dena, edo, kendutan neska laguntzea dena plaza soziala, hor dago, herri guztia vigilatzen dago, hori da pasada bat, ez? Baina, izan aldut gauza bat? Bai, mesedez. Kontrol hori ni ikusi dut, ez dut ezagutu nire haragietan, baina ikusi dut, ez? Baina bai dago kontrola eta bai dago kontrolatik eskapatzeko estrategia. Eta ni adibidez, pentsatu nuen ni zubietan, ni oso altua hitz egiten dut, ni ezin dut hemen kontrola mantendu. Osea, ni horrelako adinetan egongo banitz, hori nerabetasunean edo, bilatuko naute fijo. Baina nire iriko izaerarekin, osea, hor jaiota beste izaera egiten da, bai. Bai, hori da modu kontrolago, eta neurri batean inkluso bazuen bere zentzua, nola esan, kontrolak baditu beti bere alderdi horiek, eta batzutan ez, herri horiek aurrera atera izateko, baina hor sartuko gainateke ez, gauza askotan. Baina hor beti zauden eskapeak edo ez eskapeak, ez? Baina, hori niretzako iritsi ziren 6 urteak, eta ja nekatu eta beste zerbait. Sexo, droga eta rock and rolla. Hori da, orduan joan nintzen, rock and rollera. Oso. Eta besteak ekartzen duen bezala, hori maitasuna, horea, rock and rolla zer ekartzen du, rabia. Puta mierda! Puta mierda! Kit completo, Orduan, hori ekarpen besteak maitasuna garatzen duen bezala, rabia lantzen du rock and rollak, eta eskerrak Euskal Herrian izan dugun rabia ere. Lagundu izan digu, dantza edo kultura horrek, ez zenbat bultzada, herri mugimenduekin, kontzertu, kriston indarra zegoen kaleetan horrekin, Indarra garrantzitsua, baina zein da indarraren kontrako aldea, autodestrukzioa, edo destrukzioa, indar hori edo destrukzioa, orduan dantza horrek ekarri dezakena da ere, esgintzeak, eta esgintzeak, aplastamiento de verde. Hombre, zena tokitik, botatzen baduzu zure burua, edo ez gauza gerta daite. Errezak elkaragarria, medio, eta zikin. Enredadak. Baita ere. Enredadak.
Bueno, bide horretan, hori esan du, hau ere ongi dago, baina ordu zerbait sofistikagoa, duguagoa, bilatu nahi nuen, eta diskotekara joan. Diskotekara, nola ez da. Eta musika elektronikoak ere zen bat aukera, ez? Jausa, adibidez zegoen emozionalagoa zen nahi, zegoen teko Baina, azken ordu dutelako. Lekuaren arabera. Hori ere herriko festetan, azken bajeran ere jarra daitekela. Edo gero zegoen ere progresibo. Orduan, hori ere, zuen bere ekarpena, baino, hor ere, nola esan, itxurakoa zuen bere garrantzia, Karo, nola zen, ez dakizze ordutan, mozkorrak, drogak, horrere, orduan horrere, distantzia, horrere, falta zait zerbait, bide horretan. Eta hor, deskubritu nuen, kontakt improvisazioa eta dantza librea, eta zan, hemen dator evoluzioa, eta zer da evoluzioa? Alegia, espazio bat non egon daiteken, bakoitzak egiten du nahi duena. Nahi duena, libre. Araua da, zaintzea norbera eta zaintzea besteak. Orduan, hortik, derrepente, behar baduzu hori, edo horrela, behar baduzu hori, gerturatu norbaiti, edo ez gerturatu jakinda besteak, nahi baldin badu egongo dela, ez dela egon, ene jangoikoa, ordu honetan goizeko, 11 garratxaldeko baina hori, sustantziari gabe, orduan, euskaldunei, nahi diet transmititu, badagoela esperantza, badago berbena berria, eraikitzeko aukera. Baina, galdera badauka, eta nori izango zen dijokeia? Dijokeia, bizka gero formatu ezberdinek egon daitezkenez, egon daitek, baina, jarri behar zituen, zituen gauza desberdinak, Claro, badago formatu bat deitzen dena static dance, hori dela oso formatu partikularra ere, hor dijokeiak egartzen du, egiten ditu alako musika olatu batzu bezala intensidaderi dagokionez, eta gauza suabenetik, gauza gogorrenera, eta modu askotara planteatu daiteke espazio hori, segun eta zer espazio, zer nahi dugun indartu, ez? Piskat irakurtzea baita ere jendearen... Kaso horretan, esaten dute, dantzaldi egiteko bide bat nahiko ona da, hasieran hasi suabe, zure gorputza sentitzen, nola nago, denbora bat, berotzen. Eta ere, eta kentzen, batzuen uste dut nagola ez daki nola, eta gero igual ez nago ez daki nola, denbora bat hartu niretzako, iristen gara lekura eta beti jadagoaz, denbora bat niretzako orduan denboratxo bat horri. Gero beste denbora bat, ja pixkat animatuago, ja pixkat ja azteko aurreratzen, eta hor dago alako prozesu bat, gero beste animatuago ja, eta gero raskatzen denen, gero beste bat, askatu den energia hori espresatu alizateko, hori da, baude formatu ezberdinak, orduan. Hori egiten dute dijokeiak, elektronikoa, ez? Dago, ez? Bide bat dago. Sesio batean, jolasten dute. Argi dago hori dijokei ona denak eta piste irakurtzen dakienak eta ez, egiten dela, noski oso engantzatu nintzen, diskoteka garai horretan, disjokeien arte horretara, ez? Bai. Baina, hortik edo rock and rollean berdin, sustantziak entzen baldin badira, beste testura batzuna sartzen gara. Ez du gehiagi luzatu nahi, izan nahi bakarrik Euskal Herriari, dantza bakoitzak egiten duela bere ekarpena, zegero dago reggaetoia hitzain genuen aurreko, dago eta hori ere energia horri Euskal Plazan eman behar diogu bere niokenik, uste dut garrantzitsua dela bere lekoa matea. Orduan, nire sekzioan hori ekartzen dantza bakoitzak egartu baino, ez egingo bagenuelako infusio, 16 belarretako, 16 dantzetako infusio bat, dantzekin, hori nahi nuen gaur Euskal Herriari helarazi. Perfecto. Ni amesten dut dantzaldi batekin auzo bakoitzean. Kuban egon nintzenetik. Eta igande arratsaldetan adibidez. Horixe, esan... Bostetatik 8 arte, eta denetarik eta oinutxik. Oso segura ikusi zaitu. Nizan dut, pues zeba, Oinutxik, baina gora. Oinutxik dantzatzea da... Bai, moketa batekin, eta da beste gauza. Gainera esaten dute dantza, hitz egiten duzunean, saintzen duzu burua. Margotzen duzunean, ere. Baina, pizkada gehiago.
arzilla, Bai, lokatzarekin biltzen zarenean, gehiago. Eta gehien zaintzen duena, dantza. Gorputza osoarekin adierazten duzulako zure. Seguro. Eta burua, emozioa, gero harremana ere dagoeten gabe, orduan harremana ematen da, lazuetako bat, gaur egun. Ateratzen du, hori, pasaude triste, triste, eta ateratzen da. Bai, hori bai, niretzako dantzade da, medizina hutsa. Bai. Euskal Herria, egon zatez lasai, heldu da, berbena berria. Heldu da, berbena berria. Pues bai, a tope. Pues bai. Hombre, egon egon da, nola, lehen, betiko berbenak, dozein abestiekin. Gehien gustatzen zitzaizkien abestiekin. Eta gero hasi ziren ateratzen tributuak. Eta jendea hartzen zuten gaizki baina zen, berbenari buelta bat. Orain gu ze temazok intzune ditugu. Horra de Kalbaskorenak, Pakito el Chocolate edo olako gauzak, nahiago dugu, betiko eta hori izango zen beste buelta. Claro. Bagoaz pixkana. Beste saio baten itzaingo dugu kanta temazoei buruz, eta baina hori. Perfecto. Programa bat. Perfecto. Ze suerte dugu. Pues oye, mila esker. Ze aberastasuna. Pues bai. Pues urrengo berria ez da hain aberatsan ikuste, eta ez du ematen horrela esperantza handirik edo aldaketa handirik gure gizartean. Berri gehienak bezala, ez? Telebistako ofiziala. Izan daiteke. Pues hau den irakurren esan duen, komentzituko dut, abez esaten duten. Pues bada, emakume bat, bere senarraren gantik, dibortziatu egin dela, ze joan zen, zenbat egun, uste dut 11 egun zirela, sei egun joan zen lan egitera kanpora. Senarra? Ez, emakumea. Bale. Eta bueltatu zen, eta etxea horrela zegoen. De cajón de madera de pino, ez? Baina 6 egun bakarrik? Pues 6 egun bakarrik, izango zen, ez dakit, zerri hutsa. Zerri hutsa. Ez du denborarik, bueno, ni ez nuen izango denborarik. Bai, nik bizi izan naiz jendearekin. Ni banituen bi... Bega izenak, Edimburgokoak dira, bai. Baina ziren Filip, Marcaz. Neskak. Edimburgoko bi neskak horrela zela... Irlandarra, ez dakit ezkin ongoa, eta bestea zen Sally eta zen Eskoziakoa. Sally, hori beti ateratzen. Sally. Kontu zen diburuan Sallyekin, Tia, izan zen, baina ze zerrikeri utza, baina adibidez, ni horitzen naiz. Sajoiak. Jo, que se. Eta nerabeak, ojo. Nerabeak ez ginen nerabeak, zu unibertsitatean geunden. Ja, baldin baduzu ja, ez? Bueno, ojalá. Ez dakit, ni ez nintzen zerri hutsa. Depredadorea. Baina, bai. Hortxe bidean. Ba, nire ezin nuen. Eta hori, ez dakit, adibidez, oroitzen naiz batean, zehazki. Claro, Edimburgo da, usan zezkizue, arratoiak eta arratak eta mobidoia usan zezkizue, edo nazka, ez? Pues, eso ez gustatzen. Edimburgo da oso zarra eta arrata asko da. Ondo zen da arrata euskeraz? Bueno, arratoia. Arratoia txikitxoak, ez? Bai, Jesus. Feijo, ez hau. Era gallegos. Barkatu, aldatu dut hizkuntza, barkatu, Bueno, pues, horietako asko zeuden kaletatik, ez? Erronek, omartzinen nahiko zuzen, hori, deretxa garri uzten eta bar.
Eta tipa hauek ez zuten ez egiten etxean, orda, piatzen ziren horrela katilu eta plater guztiak, ere igual joaten ziren juergan, igual, aurreko eguneko afaria gehi, elkartzen zuten chips and cheese hoien arrastoa gehi, urrengo eguneko zeudelako komode resaka hartzen zuten janaria, zegoen zerriukeri gutxia. Eta nire ditzen naiz, unibertsitatean baita egiten nuela lan, hasiera batean, hotel batean, eta batzutan egiten dituen lan, catering batean, amasei igual ordu, ez? Eta batean ailegatu nintzen goizeko 4etan etxera. Eta bazekiten ez nintuela, arratu ez nintuela ezer gustoko, usten zizkidaten hor zabor pultsak nik ateratzeko, porque bazekiten ez nintzela ailegatuko eta hor utziko, jetxiko nituela fijo, ez? Eta ailegatzen nintzen behin eta zituen, horrelako zabor poltsa batzuk hor pasillo erdian, eta me cago en todo, goizeko 4ak eta nuen, jetxiko ditut, ohera joan baino lehen, hartzen ditut arratoiak ateratzen hortik, hasi nintzen oiuka, eta gero haiek esnatu ziren, eta zara oiuka hor dago eta no seke jo, arratoiak, eta gainera zerre jo, joder, azerre, pues hartu zagarrontzia eta hartu zaborra eta eman zagarrontzira, zerri utxak. Eskatu zenean zuke banaketa? Nola banaketa? Dibortzioa, emakume honebez. Eta joan nintzen etxetik, Horaino aro. Baina, erazten zu, hainbesterako, bai. Baina bergero, 6 egunetan hori dena egin baldin baina berarekin bizi zen. Claro, hori da nire galdera, ez? Osea, quiero decir, zu ni salieta horlarekin ere bizi nintzen, eta nik usten nuen movida. Ni gaiak ere nintzen eskontzen, vamos. Ikusten zen etortzen. Hombre! Oso guapak izan behar ziren. Fake news. Da. Utxa. Hori, nik ez dut ulertzen oso ongi berri horren zer kaitia, ez? Bai, ez da imposible, ez dut sinisten, normalean, tipo horrela majoa eta garbia zenik, eta gero zerri utxa segi... Eta ala balitz, etortzen denean, bere bikotea etortzen denean, aizu barkaidazu, garbituko dut, edo non zegoen horre, eta gero emakume garbitzen nahi, baina badetu zer gertatzen zaidan niri, hori, eta orain daude asko, gauza garbitzen diren bideoak. Entzun duzu, ikusi duzu, adibidez Txinan... Tutorialak elako gauza? Bideoak, adibidez Txinan, orain azten ari dira bueltatzen hiritik herrietara, igual bilobak, Aiton Amonen betiko etxetara, Txina baserrietara. Eta ja ikusi dut, baina igual ordu bat dago bideo ikusteko, eta hori ez dute denbora ikusteko, baina bi ikusi ditut, hori ailegatzen dira, eta dena hankaz gora dago, eta azten dira garbitzen, eta ikusten duzu nola azten dira, eta hori gustatzen zait asko. Igual gomendatu diezaioke guzen zena. Ez que, iruditu zait olako gauza bat, eta badaude orain asko, edo igual sartzen dira etxe zar batean, eta azten dira... Hombre, egia da, denbora baldin baduzu, nire batzutan geratzen zait, buruan, gauza gehiago ditzudanean, eta dago dena zikinan ere buruan, ez dago hankaz gora, daukat kriston beharra etxea super txukun izateko. Ni normalen etxea txukun daukat, porque ja normalen buruan gauza gehiago ditut, ordan behar dut antolakuntza, ez? Baina bai, horrelako behar bat sentitzen dut, ez como que, ez dakit... Nik ez zer egiten dudan, triste nagoenean eta pixka bat hori mundua sentiduri gabe ikusten dudanean, garbitzen dut etxea. Zaten du gutxienez, zerbait ongi izango dut. Eta ja, garbitzen duzunean, pues ja, zaude hobeto, ja, gutxienez garbituta daukazulako etxea. Eta esaten dute oso ona dela bururako, Izan daiteke, bai, hone horrelako garbiketa bat egiten dut. Eta, bueno, bai, badago jende, bai, barkatu. Badago jendea gaixorik eta nola dute etxeak. Hombre, klaro, bai, hori bai. Osasun mentalarekin eta... Bai, eta diogen ez da horrelako eta denean, eta... Niri pasatzen zait, ni baserritik heldu naiz, eta han garbiketaren kultura ezberdina da, eta ikuilua dago, eta gero residentziak, eta nik uste garbitzen ikasi nuela berandu, eta gainera daukat tolerantzia handia. Bai? Oso tolerantzia handia daukat, eta bakarrik bizi naiz azken aldian, orduan oso tolerantzia handia, baina, ongi... Ze polita, nola esaten duen, Tolerantzia handia. Ez nahi zerri utxa, tolerantzia handia daukat. Hau da, bai, baserritarra ikasita, Nik eskerrak elkarri ninduten, justifikatzeko. Orduan, baina pasatzen zait, batzutan hori agobiatzen edo sentitzen naiz gaizki, ez dakitzea pasatzen zaidan, da zanut, ai Dios,
orain dela zenbat ez dut etxea, ez dut lurra garbitu. Eta garbitzen dut, eta ja bakea etortzen zait. Nire tolerantzia horretan baino batzutan ez nahi sohartzen gainera, bueno, digatena, nire justifikazioak dira, baina pista ere ez daukat. Orduan, baderbitu eta, hau egon da hemen, ez da broma, ez da broma. Honekin, bueno, egun hauetan, gorputz garbiketa bat egiteko, nahiz aprobetxatzen ere, etxeko garbiketa bat egiteko, eta hau egon da hemen, beste denboran. Baina hori, kuriosoa da hori, tolerantziarena edo... Bai. En fin, Euskal kontu garbia, Euskaldunok jende garbia, zintza eta oso txerriak direnak, ez daude, burutik jota daude pixka bat. Edo ez da edo daude ohituta... Ez, punto bat izan behar dut. Ja, izan daiteke. Eta batez ere, badelako ere harremanare, norbaitekin egotean edo bizitzean, hori ez da norberarena bakarrik, baizik diko da elkarrizketaren seinale bat, nola dagoen komunikazioa, nola dagoen harremana, ez? Bai, baina hori bere kontratua zen, eta bera moztu zuen. Claro. Marco el culo, Manolo. Emakume horrekin adoz, eta gehiagizko tolerantzia. Bai, gehiagizkoa. Bai. Aspertu zen Manolorekin, baina zergatik. Garbiketaren gatik, igual, zergatik, zenbat denbora zeuden eskondutak? Igual zeramaten ez dakizen bat urte. Igual ez da izan garbiketa. Igual izan da azken txantxa ez, hor katiluan. Igual beste utxunea. Beste utxune zituen emakumeak. Beste utxune. Utxune. Eta Manolo ere igual zegoen ja ariz nahi zion zerbait adierazi eta etzion ulertzen eta... Provokatzen. Eski askoz ere erresagoa da ez provokatzea hitz egitea, baina... Ana, provokatuko. Eta zu asmazazu, zergatik nahi zen provokatzen, asmazazu. Zer, gero zer. Ja, torero ez, Ai, txika, nola jartzen zaren. Total, bueno, lurra hor dago azpian, zaburraren azpian. Arrato egingo nire. Oye, equipo, ya, 12 minutu pasatzen zaizkigula. Ara? Pues igual, urrengo berria baino lehen, Juan Marko gara latxula kontraren sekzioarekin. Bai, ez interesgarria dela uste du. Bai, nik uste du baiet. Nire asko gustatzen zai. Gaur etorrean exoeskeleto gero mendik aterata hartuko dut. Lehenengo bidaia Uranora. Uranora? Uranora ni ara. Uranora ni ara, claro. Edo ura, nora... Ura, anora. Bai. Garbiketaren alde. Oso garrantzitsu. La batibakoa. La batiba, bai. Baina, zu gehiago zen planetara, ez? Bai. Jakiteko zen planetara ari garen... Bai, ez que, bueno, sekzioa du izena, Akuario garaia. Eta Urano da Akuarioren planeta regentea esaten dena. Regente... Bai. Eta, bueno, pues hori, astrologia hori buruz. Perfecto. Bidai bat izarretara. Bai. Eta, bueno, pues hasi nahi dut, pues betiko galderarekin, ez? Baina, astrologian sinesten alduzu? Zenbat aldiz esan dute, zenbat aldiz esan didate hori. Zuek esan diote, norbait, oza, dizute? Dizuete, noiz benka? Ni egizan, hori, horoskopa hori iratzen nuen, da kuriosa zen, baina inoiz ez dut arreta gehiakerik izan, baina egia da azken aldian gero eta gehiago entzuten dela orduan, bueno, nik uste dut sinistuz badela, jende asko, gauza asko lantzen dituena, eta gauza interesgarriak dela, eta gainera ematen du aukera, hitz egin beharrean nor fitxatu duen zure futbol talde favori, hitz egiteko izaerari buruz, edo gizarteari buruz, orduan, sinistu, futbolean sinisten baldin bada, nire uste dut sinistu daitekela beste dozen gauzat, baina da nire iritzia. Nire galdatu didate, baina ere ez dakit, osea... Nik ez dakit, ez dut eguneko egunean ez derretan sinisten. Baina bai eragite dizkidate gauza ezberdinak. Baina bai adibidez, igual, ilargiaren zikloarekin bai nagoela konektatuagoa edo, astrologiarekin baino, baina bai daukadala interes bat. Bale, pues nien nago, oraino, beti, baina zo, sinesten aldezu astrologian.
Eta, bueno, pizka bat, hortik hasita, hasiko naiz, Nafar astrologia, oso. Bai, hori da. Eta, bueno, sinestea da fedearen gauza bat, hori konfidantza izatea, sinesmena edo ziurtasuna hori zerbait. Itxu. Bai, ez, hori. Eta, horrela pentsatzen eta esaten du, jendea du, fede handiak beste gauzetan, adibidez, jainkoikoaz, hori da tipikoena, un klasiko. Un klasiko, 2000 urte gutxien, ez? 2000 urteko klasikoa. Edo gehiago. Gero ere, subiretasuna nazionala. Itxaropena da. Sinesmen bat da. Sinesmen bat da. Zein da subiretasuna nazionala? Norbaitek ikusi du? Norbaitek ikusiko du? Bai, hori da gakoa, hori da gauza bat hori, astrologia bezala, baina igual okerrago. Gehiago, behar duela gehiago sinestea. Satelite gehiagorekin. Bai. Gero, loterian. Jendea zergatik erosten du loteria. Sinesten duelako, tokatzen aldela, bestela ez zuten ordainduko, eta ez zuten gastatuko, ez? Eta gero ere, medikuntzan. Kriston fedea dago, ez? Nago gaixorik, joango naiz medikoren gana fede osoarekin. Lehen joaten zinea paizetara edo txamanetara, orain joaten dira osasun bidera. Dena jakingo balute bezala. Bai. Eta dena da fedea. Eta ez da bakarrik astrologiarena, ez? Eta ordun, eta niretzako da, badago fede ariketa handiena momentu honetan, eta da, beste dutzen zaiztu, pentsatzea, zientzia, gure arazo guztiak konponduko dituela. Hori nitza da, fede handiena, ez? Eta zergatik zaten du hori, gure arazoak, adibidez, aldaketa klimatikoak eta konbustiblesen amaiera eta alako gauzak, ez dira gauza zientifikoa, gehiago da ere, badaude punto zientifikoak, baina ere da pentsamenduen gauza bat, edo gure harremanetan nola sartzen garen lurrarekin ditugun harremanak, gauza asko, ez? Ez bakarrik gauza zientifikoak, orduan, zientziak ezin du gure arazo guztiak konpondu. Badaude arazo asko eta ez dira guztiok zientifikoak. Claro, argi dagoena da, zientzia dela gauzak ikusteko modu bat, bada esan dezakegu modu potente bat dela, ekarpen asko egin dituela, baina argi ikusi dezakeguna da ere bere mugak dituela, gu bezala, tertuliano bezala, gutxi, baina baina muga batzuk orduan, eta zientzatan da dela, eta badago puntu bat fedearen, zientzian dago dena. Nordak, ibia, leitzarrak adibidez esate dute, eske leitzan dena dao. Leitzan daukezo bankue, daukezo eize, daukezo taberna, zinea, dena dao. Merceria, japoniarra, dena dao. Bueno, azkenean, zientzia beste dute hor dena dago, igual ez daukatelako baino, ez? Gero eta gehiago guaz ikusten bau, leitzaz aparte, barkan nazatela leitzarrek, atzo, beste egun. Maite dugu. Eta dira zoragarriak eta dira eredu bat. Eta osongi pasatzen dugu joaten garenean. Hori da, eta bueltatzen garenean. Baina hori, ikusko dira, eta baina hori orduan egia da dena, badugula bere ezagutzen dugun gauza bat, eta gero beste gauza bat. Bai, hori da. Ez dakiguna orduan kartzen, bada garaia ere irekitzeko, ez? Euskal Herria, nahi duenak, Bai, bueno, bai, ere badaude gauza asko horrez. Eta orduan, adibidez, hartu dut zientziatik dauden psikologia, azkenean astrologia niretzako da psikologia gauza bat, ez? Eta hartu ditut munduan dauden psikologia 5 eskola, eta bat da konduktismoa, beste bat psikoanalizia, humanismoa, kognitiba eta biologikoa, ez? Eta adibidez, psikoanalizia, ez? Onartzen da inkonstientean. Berriro, gertatzen da soberanotasun nazionalaren bezala. Nork ikusi du subkonstiente? Ni ez neskonsciente, ni horretaz ez neskonsciente. Inorretaz konstiente. Bueno, bai. Bai, zure konstiente, baina nor dago? Badago hor gauza bat, ez dela zientifikotan daitekela. Eta de hecho, psikoanalizia ez da sartzen psikologia zientifikoaren artean. Ditzen diote pseudocientzia. Hori da, bai. Baina da eskola eta bere... Bai, Freudek handak ez zuen. Eta gerrak edau. Eta egingo duena. Bai.
Eta adibidez, humanismoa ez, humanismo da, niri gehien gustatzen zaidana, eta da autorrealizazioa. Eta pixka bat, niri gustatzen zaidan astrologia ere, gakoa da ere, zure lan, barruko lana egitea. Orduan, hori ikusita, pentsatzen dut, astrologia tresna badela, eta ez dugu behar federik, baizik eta borondaterik. Borondatea, izan ezkeo, dena. Nahi duzu erabili, ez duzu nahi. Eta pillo, ez da fedea. Deskargatu pizka bat zan, fedea. Hori elizadako, astrologia da erabiltzeko. Eta, ojo, uste barkate baino, badago euskal ere, berentzia bat horrendik baten du desbaldin bada, Eliza, baina bestia gauzake, eskola debek. Nondik etorri txinoan gauz hori. Bai. Borondatea. Bai, eta badago gauza eskola bat, astrologiaren barruan dela, astrologia evolutiba. Eta, da, karta astrala erabiltzea, gure iragana eta oraingoa ezagutzeko eta neurtzeko, eta etorkizunaz begiratzen, hobetzeko gure bizitza. Eta azkenean, psikologia zientifikoa zer bilatzen du. Hobetzea eta ezagutzea eta gure betiko arazoak kentzea edo aurrera pausoa egitea, ez? Eta zientziak zer bilatzen du? Hori, eta kirolak zer bilatzen du? Hori, herri kirolak zer bilatzen du? Hori, hobetzea, pertsona bezala, antzerkiak zer bilatzen du? Hori, pertsona bezala, rapak zer bilatzen du? Hori, irratzoratzeko burresiari. Eta orduan, hori, ni bukatzeko, gonbidapena egin nahi dut, ez? Eta nahi duzu astrologiarekin bidai txiki batekin? Bai. Ala, pintxatu Teresa gure abestia. Any person who alters, forges, knowingly destroys, knowingly mutilates, or in any manner changes this certificate may be fined not to exceed $10,000 or imprisoned for not more than 5 years, or both. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.